ziklo hau agurtzanek aipatu duen bezala iritsi zaigulako ezinbestekoa dela zaintzak sozialki aitortzea, eta esaten dugunean sozialki aitortu behar ditugula zaintzak badazkae maila pila bat aitortza horren. Eta horietako bada adibidez gure herriko agendetan kokatzea. Eta da sinplea eta erresa, baina ez dugu iten. Orduan, nik uste garrantzitsua dela iten hastea eta ikustea ze ondorio dazkan horrek. Uste dut agurtzanek ere aipatzen zula, ezinbestean tokiko zaintzeko sistema bat aldatzeko edo zaintzen antolaketa bat aldatzeko ezinbestean erreparatu behar diogu gizartean nola irean antolatzen eta sozializatu behar ditugu gapo asko, feminismotik edo ekonomia feministatik, ekonomia solidariotik, eraldatzaietik lantzen ari dianak aspalditik, baina oraindik ez azkagunak, ez dianak irisgarriak danontzat, ez dazkigunak, ez ditugunak ezagutzen sakonki, ez dakigunak horiek nola ez alditugune lurreratu, eta orduan, iruditzen zaigu horrek bide bat ematea, agenda batekin, badala aitortza horretan pauso bat, gehiago ematen ari gea, baina pauso bat ere bada. Gainera, esatezun oso luzea izaten ari da prozesua, oso gai konplexuarekin ari gehalako lanean, ari pila bat dazka, ikuspegi asko daude, horiek bateratzea ez da bat ere ariketa erresa. Zer hain zuzen ere, zaintzak landu ditugu guain arte edo jarraitzen dugu lantzen ez modu oso pribatuan, familia esparru batean gehienez jota, eta zaigu iruditzen ez hau oraindik, nik pentsatzen dut hau txikoala momentua baina oraindik, uste ez gaudela momentu baten non arazo sozial bezala ikusten dugun eta irtenbide sozial kolektibo bat behar dune ari gara pausuak ematen, baina uste duenik asko gelditzen zaigula. Eta hori, ari asko ditunez, gu saiatuko gea hitzaldi ziklonekin eta etorkizunean etorriko dian beste batzuekin ere bari horietatik tira egiten ez. Kasu honetan, guretzat ezinbesteko hildo edo ardatz dian elementu batzuetan jarri nahi izan dugu arreta, daudenak lotuak usurbilen ere garatzen nahi dian beste herri prozesuekin ez. Feminismotik horiek danak aztertzea uste ematen digula ez ikuspegia pixka bat zabaltzea eta esaten nuna ez, gurutzatzea herrian dauden beste ikuspegi batzuekin. Orduan, azaroaren 17an izango dugu lehenengo hitzaldia. Hitzaldi horretan nahi dugu aztertu nola landu dian zaintzak ekonomia feministatik, zer diren, zertaz aigean, ze konplexutasun barne biltzen dituzten, baina bereziki egoera oso urgente baten jarri nahi dugu arreta ez ikuspegi feminista eta antiarrazista horrek hain zuzen ere agerian uzten digun elementu baten edo kolektibo baten ganez jarri nahi dugu arreta eta diala etxeko langileak ez. Badira urte asko behaiek borrokan aidianak, baina esango nuke azkeneko urteetan asko areagotu dela borroka hori, azkartu indala borroka hori, antolaketa handitu dela, eta hain justu ere aldarrikapen horiek denak jaso nahi ditugu. Horretarako 3 gonbidatu izango ditugu, Matxaren Legarreta, EHko irakaslea da, eta berak egingo digu, esaten nuen hasierako kokapen orokorre hori, Txefi Roko izango da ondoren, beralabeko ordezkaria da eta etxeko langileen borrokara oso vinkulatua, hitzarmen kolektiboaren, etxeko langileen hitzarmen kolektiboaren
prozesuan zeharo murgilduta daude, eta hori ekarriko digu berak. Eta azkenean Maitelan kooperatiba ere edukiko dugu, azkenik bereziki eskualdean garatu den proiektu kooperatibo bat dalako, etxeko langileen duintze prozesu horretan sekulako lana iten nahi dialako, eta esaten genuna, abstrakzio horretatik pixka lurreratzera ere prozesu hortan ere laguntzen digulako, tokian, lokatzetan, nola bai lanean ari diran horiek ekarri nahi ditugulako. Abenduaren 15ean nahi digu erreparatu gure herrien antolaketari. Batzutan iruditzen zaigu ez dakala zer ikusirik, baina gure herriak eta gure hiriak nagusiki ez daude antolatuak zerbaiten mesedetan, eta zoritxarrez ez dira gudanon egunerokotasunak sortzen ditun mesedetan, baizik eta merkatuen mesedetan askotan. Eta horiek errebisatu beharra dago, horregatik jarri diego ez dira zaintzen duten herriak, ze behar dugu zainduak sentitzeko Usurbilen edo beste herrietan. Eta horretarako ekarritu hortan adituak dian pertsonak logika antzekoarekin. Biane Ruiz etorriko da, bera arkitektua da, genero ikuspegiarekin lan egiten duena. Marko hori ere jartzeko, Kolektibo.6 ere hirigintza feministan jarduten duten kooperatiba bat dia, Bartzelonatik etorriko dianak. Eta behaiek oso landuta daka egunerokotasunarekin lotutako beharrak nola asetu daitezken ere hirigintzaren ikuspegitik. Eta azkenean berriro ere lurra hartzera horrek danak Usurbilen ze ibilbide egindan, ze badago ibilbide luze bat jada eginda Usurbilen, baina hori pixkat herriaren ezagutzara bide ematea, eta horretarako nora erdoiz dagoengo da Usurbilgo udaleko arkitektua bera. Ziklo honekin bukatzeko, urtarrilaren 27an Zaharra gara eta libre izenburupean antolatu dugu mahai inguru bat. Zergatik batean zahartzaroa, zaintza ekosistema berri honek ere badaulako lotura handia zartze prozesu horiek nola egin nahi ditugun, nola nahi dugun zartu, nola nahi dugun hil. Eta horretan guztian, iruditzen zaigu oso ekarpen, esanguratsuak egin diala azkeneko urteetan zartzarora eta zartzarora ikuspegi feministatik. Horretan, uste ezinbesteko lan bilakatu zaigula Andrezaren manifestua, Mariluz Estebanek argitaratu zuen, orain dela 4 bat edo 3 urte, bera gonbidatuko dugu, aldarri hori ekartzera. Zen ikuste garrantzitsua dela zartzaroaz hitz egitea, baina hitz egitea adinkeria generoarekin nola gurutzatzen den ere aztertzea. Horrek ere ze ondorio dituen, ze zapalkuntza eta ze indarkeri espresio dazkan, eta horretarako etorriko zaigu ere errutitu egite, bera nupeko irakaslea dela, eta lan zehatz badaka inda horren inguruan. Eta zartzaroaren estereotipoez, estigmez, nola binkulatzen dugun ere zaintzarekin, nola ze zaila dan, adibidez, adineko emakumeak ez ikustea amonak bezala edo zaintzen duten pertsonak bezala. Hori guztia desmontatzeko izango da Nerea Almazan Matia Fundaziotik eta Emagin elkartea. Eta hoxe antolatu dugu momentuz, baina esan bezala 2023an ere honek segida izango du. Komentatu duten guzti hau bizkatxo bat herrira ere plazaratzeko, antolatu da zaintzaren azoka. Eta zaintzaren azokak nahi duena da herritarren ekarpenak hartu eta baita ere sortu dien talde operatibo hauen lana edo egin ditugun hausnarketak edo herrira plazaratzen. Orduan antolatu da
lehenengo harreragunea izango da Potxoenean, hasiko da harreragunea izango da Zutegin, izango da bakarrik hasieratik zaitxo, ezta? Zutegin egingo da agurtzarek esango du, hitz batzuk esango ditu, eta gero pasatuko da Potxoeneara. Eta Potxoenean egingo da lehenengo mahai ingurutxo bat, eta hor ordezkatuak egongo dira lanean, prozesu honetan lanean egon diren herritarrak, baita udala, foru aldundia, gizarte zerbitzuak, eta zainduak diren pertsona eta hauen familiak ere. Eta sola zerbitzu bat zabalduko da, zaintza prozesu guzti honi buruz hitz egiteko. Eta gero, esan duten bezala, ekosistema guzti hau pizkatxo bat sortzeko bigarrengo fase honetan talde operatibo batzuk sortu dira, 4 dira, eta talde operatibo hauetan gaudenak, ari gara pizkatxo bat zaintzari buruzko bakoitzak, talde bakoitzak daukan lanari buruz edo hausnarketa bat egiten, eta hori herritarrekin partekatzeko eta baita ere herritarrek gehien ekarpenak egin ahal izateko, talde bakoitzak egin dugu tailertxo txiki batzuk edo antolatu ditugu. Talde operatibo hauek dira alde batetik komunitatea, zerbitzuak edo profesionaltasunen bitartez zaintzen dutenak, pertsona erabiltzaileak beraiek eta familiak ere bai, eta gizarte zerbitzuak. Eta oso egongo gara pizkatxo bat, era desberdinetan edo, beraiek esan duten guzti hau, badagoela mamia hor, pizkat eztabaidatzeko eta hausnarketa bat egiteko guztion artean. Eta baita egingo dira bizitak, ekosistema honetan edo udalak dituen 2 proiektu nagusienetara, bata Txirikorda. Txirikorda da belaunaldi arteko etxe bizitza proiektua, oso interesgarria, nahi duena pizkatxo bat elkarbizitza eredu bat edo sortu, alde batetik independizatu edo nahi duten gazteekin, eta bestetik bakardade hortaz edo ihes egin nahi duten helduekin ere. Eta gero zaintzadun etxe bizitzaketara ere bizita, matiak egiten ari den auzo hortara bizita egingo da ere bai, eta bai Txirikordan eta bai zaintzadun etxe bizitzetan ere, proiektu hau diseinatu duten batzuen eskutikan edo, beraien esplikatuko dute pizkatxoan proiektuak zetan datzen, barrutikan ikusi bako dira ere bai etxe bizitzak eta interesgarria. Guzti hau gero pizkatxo bat itxiera emateko edo guzti honi, Beatriz Egiazabalek egingo du hausnarketa edo azoka guztian hausnartu diren gaiei buruzko laburbiltze txiki bat, eta pizkolabiz bat ere egongo da, hori bai importanti izaten da, gero aizialditik edo guztien artean gauza komentatu ahal izateko. Eta guzti hontara herritarrak apuntatzera animatzen ditugu, eta izen emateko 2 bide zabaldu dira. Bat, webgunean, udaleko webgunean espreski zabaldudan edo eratudan link baten bitartez, usurbil.eus/zaintza azoka, eta bestera bat izango litzake gizarte zerbitzutara deituz edo emailez idatziz. Eta, listo.